Mikel Iriartek egindako oroigarria. Eta hori bai, puntu bakarrarengatik, 56 punturekin. Zide! Bueno, eskermile denei, boto eman dugu zen guzingatik eta atrauzten karroza guzingatik eta, gora bat zandarren biltzara eta haupa zigai, eba! Orga handia, la txikia izan, garrantzitsuena hemen egotia da. Urtero, utzik egin gabe, ilusioarekin, bihotzarekin eta gogoarekin. Helduen urtean ere, zuen parte hartzea, espero du elkartea. Eta hori bai, urduritasuna kalde batera utziko dugu, eta menu berezi honen osagai garrantzitsuenetakoa izanen dugu. Musika. Eta oroimen berezi bat, aurten 25 urte betetzen dira Maurizio hiltzela, Maurizio Xistulari hiltzela. Gaur, saio hau, eskaini nahi diote Maurizio zenari. Hortaz, lehenik eta behin, Elizondoko gaiteroek baztango gaita joko dute. Ondorean urteroko legez, fanfarren iparen eskutik, musikoak izanen dituzuen. Larrain dantza ere, Elizondoko gaitero joko dute. Eta, saio hau borobiltzeko, trikirantz taldearen eskutik, dantzaldi eder batez gozatzeko aukera izanen duzue. Segidan ere, oroitarazi, ostatuen Juan Angel izanen duzuela. Eta oharka betaldea ere tartean. Beraz, ongi pasa, gozatu, eta hori bai, beti gogoan izan, ez? Da, ez. Ongi pasa, pasa gabe.
bietan. Ebat, lauetan erdizka. Bote. Erdizka. Dobla. Erdizka. Bote. Erdizka. Dobla. Iurra. Aiautia. Eko. Kedagorri, pika bietan. Ebat, pika bietan. Ebat, pika bietan. Ebat, pika bietan. Ebat, lauetan erdizka. Pika. Ebat. Pika. Ebat. Pika. Ebat. Pika. Ebat. Erdizka eta hiru. Erdizka. Erdizka eta hiru. Erdizka. Erdizka hiruetan. Erdizka eta hiru. Ebat. Erdizka eta hiru. Ebat. Erdizka. Lauetan erdizka. Bote. Erdizka. Zeina. Pika. Ebat. Bote. Erdizka. Zeina. Pika. Ebat. Lauetan erdizka. Bote. Erdizka. Dobla. Erdizka. Bote. Erdizka. Dobla. Eskuin ezker. Iurra, aiautia. Artitzeko. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Saldo badago.
Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9 4 8 4 4 8 8.